esan diuztet lehen, nire lagun oso handi bat elkarrizketa hau berdetela gaur. Gure habitat naturala izango zen niuel, mikrofono batekin, zutik, holtza baten, banketak badauzkeu, ez da gutxi, baina, bueno, gaur zoze diferenti probako dugu, ezta? Saiatuko gea. Saiatuko gea. Mirari Martiarena, ongi etorri, eskerrik asko tortzeatik. Arratsalde on, eta eskerrik asko. Zemu zaude? Ongi, urduri pixka bat? Urduri? Bai. Baina, bueno, esango ditugu, esan behar ditugunak, edo uzten dituzutenak, edo zerbait, baina, bueno. Hasiko naiz galdera orokorrak pixka danontzat indeuna, ezta? Mirari, zer da humori zuretzat? Bueno, esan dezute ez, bizitza filosofia bat. Ezakit, nik noiz hartu nun erabakia, zen ikuset badela momentu jakin batean erabaki konstiente bat hartzea bizitza nola ikusi nahi ezun, ez? Eta bizitza humorez hartzea, eta bizitzako gauza txikitan bilatzea beti beste ikuspegi bat, posta emango izuna edo sortuko izuna beste poix hori edo bizipoz hori. Asko gustatzen zat bizi filosofisen kontzeptu hori, ez da? Zuk hori beti aldarrika ezo? Bai, ontan hasi nintzenetik, bai behintzat, ez? Nik uste dut askotan pentsatzen dugula, ez? Aipatuena bizitza serioa da, eta gauzak serioa hartu berdia, eta humorea harinkeria da, eta txorakeriak dira, baina eske humoreakin lana egin daiteke. Ez, zuk lantalde bat giro honean, humore honean eramaten badezu, lantalde horrek asko hobeto funtzionatuko du, giro txarra balin badago, egunero balin badago tentsioa, eta nikolako lanak eduki ditut, ez? Eta oso gogorra da. Olako bulego batean sartzea edo leku batean sartzea, giroa ez da honean ezer esateko, ez? Eta lanera hola jotea oso gogorra da. Orduan, humore hona da honean, dena erresagoa da, eta seguruenik lantalde hori ere produktiboagoa izango da, eta dena hobeto joango da. Oso ados. Mirari, humori sendagaixi edalare asko esatea, eta itzengo dugu hortaz, baino min eta zeitzin daigun. Bai. Zein izen da zuretzat zure bizitzako gudu zelai haundine, erabatea esateko? Niretzat beti nire gorputza izan du da, ez? Oso umetatik, gizarteak emakume batei markatzen dion gorputz estandarretik kanpo egondu naiz, eta orduan beti izan daulako borroka bat. Eta esango nuke gaur egun ere badela, momentu oso puntualetan, baina ez du lain besteko pixua. Naiz eta nik segitzeten pixuduna izaten, ez? Edo pixua eukitzen. Baina, ematen, lortu detela humorian bitartez horrei beste buelta bat ematea, ez? Nik garai konkretu batean, medikuta jo nintzen, esan ziaten argaldu inbehar nula, eta hor, nire inguruan sortu zen lagun talde zoragarri bat, Emarri, Astigarraga eta Oiartzungo gizaproba taldeko neskak, eta beraiekin elkartu nintzen, eta beraiekin entrenatzen zuen, orduan hasi zen ere kirol ibilbidea, nik helburu bat jarri nun, olimpiadeta iristea. Eta orduan, pixua galdu behar nun hortan, beraiekin entrenatu, eta netzat, kriston sufrimentua zen momentu batzutan entrenatzea, ez? Eta giro osona, baina, eta hor hasi nintzen materiala sortzen, eta biltzen, eta humorez bizitzen eta kontatzen nun beraien artean eta inguruan, eta orduan nik uste hor egosi zela nire lehenengo bakarrizketa. Eta izan zela gai zentrala, ez? Eta konturatu nintzen lehenengo aldiz bakarrizketa hori egin nuenean, nire mina hundiena zela gizartean parte baten min oso handia. Eta sendagai izan zitekela baitare. Esan laike modu batin, humoriek lagundu zizula bai minet, eta baita igual komplejo batzuk superatzen, ez da? Bai, esan dute, hau da eguneroko borroka bat, ez, baitare, baina, bada, motxila arindu didan zerbait, ez, eta orduan, lehen oneretzat arropa erostia amets gaizto bat izan ziteken, eta egia da garaiak aldatu dela, gaur egun interneten, eta talla hundiakin, eta, aukera gehiago daudela, baina, klaro, 15-16 urteko neskagazte batentzat bere tallako arropak eta estopatzia, eta, horrek sortzen duen guztiakin, denborakin, jutezea horiek arintzen, eta, konturatzen zera etzeala bakarra, eta horiek kontatzen ditutenean, humorez kontatzen ditutenean, nire desgrazia hundienak, ni hobeto sentitzen naiz baitare. Dolu prozesu batzuk bai tartien, ez nahiz eriotzetaz bakarrik gai,
dolu mota asko daude. Bai. Baina dolu hoxetan humorie beti presente eta sendagai? Bai, nik euki ditut, familiartekoen doluak, lagunenak, baitare, lagunenak, edo lagunen senitartekoenak, baitare, eta beti egon da humoria presente, ez? Esaten da, humorea iristen dela ez, mina gehi denbora berdin humorea, hori da ekuazioa, ni letretako naiz, baina ekuazioi badakit ez, eta orduan, niretzat oso hasieratik erabiltzen duten erraminta bat da, baina ez da nahita, baizik eta inkonstienteki eta nire inguruan igual hoi ikusi detelako baitare, ez da, orduan, edo, boain guatzen ez, bikote harremana bukatutakoan baitare, nire telefono dei flotadorea edo salbatu ninduna eta humoretsuena Aitziber Garmendiakin izan zen, ez? Eta hartuta 2 ordu telefonoz eta kaiatzen berdina, baina, asko arindu nindun horrek eta horrek ez du esan nahi harinkeriz aritu ginenik, gauza sakonei buruz aritu ginen, baina parre pila bat ingenun, ez? Orduan, bada sendagaia, doluan berezikin eretzat. Gaur egun beste gauza askonen hartin humore gilire bazea. Bai. Nola pasatzea bat parre itetik, parre eraitea? Jo, ez dakit oso modu naturalean izan zen, nik Oiartzun irratean lan egiten nun, eta hor irratsaio bat egiten genuen, ongi etorri Katxonderztanera, zun izena, eta zen egiaz edo gezurraz haratago, ez? Gure errepublika txikioi, eta oso elkarrizketa surrealistak egiten genitun, eta hor Martin Kitxo izan nuen bide lagun, eta gero hasi nintzen irrati desberdinetan kolaboratzen, Zebra bidean, Infozazpin, Gaztean baitare kolaboratu nun, asteroko kolaborazio horiek sortu ziren, eta gero damutuko zaizute, Argiarako webserie bat, edo websaio bat genuen txapelketa nagusia zelata, eta bertxotatik iritsi nintzen, ez? Eta horra jarri nintzen lehenengo adiz kamara aurrian, eta nien nintzen igual graziosena, edo nintzen aurkezle serioa, ez? Eta orduan, bezakit, nahi gustatzen zitzaiten, hor hitz egitea, nire txisteak edo kontatzea, tokatzen zitzaidana, eta gero hortikan, eta gero nire inguruan, emarrikoekin, eta ikusten zen, zehola hor mugimentua, eta naia, eta nik ikusten nuen jendeak parrez jartzen nula, eta, aukera iritsi zitzaiten, eta guain dela 5 urte. Eta zer kemateu bizi pozgeixo? Parre itiek edo parre ere itiek? Jo, nahi parre egitea pila gustatzen zait. Asko gustatzen zait, gaina errex parre egiten dut, eta nire lagun batek esateu, zure parreko 20 segundu hartu eta beti berdinak dira, beti berdin itxezu parre. Eta horrek emateizun lasaitasuna, eta parrez lertzen zeanian, gaina, oain dela gutxi Yolanda Ramosei entzun nionez, zaude orainai konektatuta, ze zaude oraineko emozio hortan, eta gorputza bakazu oain. Osea, gero gerta daiteke, nahi gertatzen zait, igual txiste homatekin, eta parre algara inbadet, etxea junta, oain dikan segi, eta oian sartu, eta parrez deotea. Eta segi. Eta segi, ez? Baina hain da, netzat primari bat, hain gorputzekoa, eta kristona, netzakoa. Eta parre inaraztea, baitare, ez? Ikustea jendea parrez daula, parre egiten ez badu, ja, azte zen, baina parre jeutenean, gustagarria da. Oio, oraina ipadezula nik parre pixketinet, ze gaina oso parre kutsakorra bezuzuk. Bai. Eta justu ontsa bertan, Idoia Torregaraikin, zure bikote artistiko ezagunekin eta lagunekin, podcast bat ditzen aizea, arpa jotzen. Eta atzo estrenautzen duten atal bat, oso eharra, Jon Plazaolakin, sexuan ingunun, eta nik korte txiki bat ekarri nahi izan dut. Tirapu, eman! Bueno, guria izan zen parregarria, Parregarria zeren, guri 2 marazi jarri zizkiguten, baten eskarena omentzan eta laurru bixi zeudena eta bestea mutilaenera, esan ziguten. Batek falta duen tokian, besteak sartu nahi du gauian. Eta kitxo, hoi izan zen gure eskuntza sexuala. Osea, gauian. Gauian, bai, hola. Zara nahi de. Hau etzainun, espero. Inoiz ez dizutez. Bueno, bigori. Podcasta. Hau da,
Nio nola segi berdetan. Bai, eski momentu oso nahi izan zen. Bai. Ba, betu, nik justu podcast hortan egon naiz, Bai. coming soon, esango deu. Bai, laizter, bai. Eta badao galdera izar batzuek ituztena, Bai. eta ordu nik galdera hori platontan etekarri. Baino pixket, korapilloak ea egokitute. Bai. Osasun mentalantzat zer da hobio? Parreikie o larru jotzia? Parreikia, du digabe. Baina, hoi, esasun mentaleako eta bizitzarako, oroar. Beti galdera hori iten dugunean, baina ezin da aukeratuta. Ez da, osea, nik parre egunero iten dut. Osea, nik uste, nire bizitzan egunero, momentu batian, parre indetela. Osea, parre ingabeko oso momentu gutxi egongo dira, ez? Eta gero, baitare, pentsatu dezagun baitare, larrua jotzen dugunean, nondikan jotzen dugun. Zentzu guztitan, baina askotan besarkada bat bakarrik nahi dugu. Eta bukatzen dugu pertsona batekin larrua jotzen. Eta igualetzen hoi egitan nahi genuna, ez? Orduan, parre nik uste beti nire ekipuan eta nik beti parrean alde ingoetela. Humoriek mirari alduntzen laguntzeixo pertsona bati? Bai, dudik gabe. Nei lagundu dit eta ni holtzan baldin banao da humoriai eskerrez. Eta naiz eta nire beldurrak ere etortzen dian, ez? Holtzara igo aurretik eta lehen aipatu dugun gorputza eta horiek denak zenik boladaka, baina batzutan hasieran gehiago zen, ez? Holtzare igo aurretik zen, eske jendeak konturatuko da potola nahola. Bai, baina eske, eta ezin dezu horrekin bizi, orduan, alduntzen zea, ez? Eta baitare ni aldundu naiz emakume bezala, ez? Emakume humoregile bezala, ze emakume hori humorea oso terreno labankorra da, ez? Justo da, emakume batei eskatzen zaionan kontra itea, ez? Azkenean txorakeriak esatea, nabarmendu itetzea holtza baten erdian, hitz egiten dituzun gaiak eta aukeratzen dituzunak bakizu arantzatsuak diela, orduan, bai, hor da, nahi behintzat ahaldundu naiz eta azken urtetan nabaritzen dut, hoi eta ikusten dut.